krisi ekologikoaren testu inguruan klima eta energia politikek bere biziko garrantzia dute. Euskal Herria Bildurentza behintzat gai estrategikoa da. Horregatik, aparteko esfortzua egin dugu klima eta energia lege proiektu txar bat, lege txukun on batean bihurtu zedin. Onartuko den legea ez da perfektua eta transiziorako beste erraminta asko beharko dira noski, baina Euskal Herria Bilduren ekarpenaren ondorioz asko hobetu da. Zertan? Basteko, helburu zehatzak ipitzen dira 2030 urterako etzeuden lekuan. CO2 isurien berapenean, energia kontsumoren berakadan, edo energia berriztagarrien edapenean. Politika klimatiko eta energetikoak ongi garatzeko ikuspuntu anitza behar da. Adituen, herritarren parte hartzea bermatuz. Horretarako, transizio bulegoaz aparte, asanblada klimatikoa, eskualdetako prozesu deliberatiboak, batzorde zientifiko bat eta bat txertatzen dira. Klima energia politikak aurrera eramateko ere, dirua behar da. Eta legeak aurre ikusten du. Besteak beste, Euskal Aurrekontuek gutxienez 1,5% bideratu beharko duke ekintza klimatikoarentzat. 400 milioi inguru urtean. Funts sozial baten figura txertatzen da. Berriztagarrientzako kanon bat ezartzen da. Proiektua garatzen diren herri eta eskualdetan, ingurumenaren eta jendearen aldeko ekintza finantzatzeko. Horretaz gain, berriztagarrien bultzada herrikoia bilatuko da. Energia aurrezpena eta autokontsumoa edo komunitate energetikoa bultzatuz. Energiaren sozializazioan ere aurrera pausoak datoz. Proiektu handien sustatzaileek jabegoaren zati bat herritarren esku edo bertako enpresen esku jarri beharko dutelarik gutxienez 20%. Arlo publikoaren fosilen desinbertsioa ere ezarriko da. Energiaren Euskal Erakundeak bere aktibo fosilak alboratu beharko ditu 2030 urtea baino lehen. Bai hidrokarburuz Euskadirena, bai fosilen bitartez, elektrizitatea sortzeko aktiboak ere. Diru hori, batez ere, berriztagarrietan inbertitzera joango da, sektore publikoa aitzindari izateko transizioa. Beste kontu asko txertatzen dira eta horietako asko erregelamendu bidezko garapena izan behar dute, horregatik da garrantzitsua baita ere, nork eta nola garatzen duen legea. Legeak finean, transiziorako gutxieneko zoru amankomun bat ezartzen du, batez ere aurrezpenari eta berriztagarrien garapenari begiratzen diona. Baina hala ere, transizioko soziala bere osotasunean garatzeko, lege hau baino askoz lege eta politika gehiago garatu behar dira, eta baita gure kontsumo iturak ere aldatu beharko dira. Edozein kasutan, ekologikoki beharrezkoa den eraldaketa soziala egiteko, herritar eta instituzio guztiak aktibatu behar ditugu, eta lege honek palanka eta marko gisa jokatu behar du. Eta hemendik aurrera, badena dago egiteke, hasi ekin dezaiogun lanari.